Guk erabaki dugu martxoak 8 piktotzar bat egiteko. Piktotzar hau egin dugu emakumeak eta gizonak berdinak direlako. Eta ez dugulako usten gizonak bentailak gehiago behar dituztela emakumeak baino. Adibidez, soldata handiagoa izatea edo emakumea etxeko gauza guztiak egitea, ez, emakumeak ere bere deretsuak izan behar dituzte gauzak egiteko. Adibidez, mutilak ere izan behar egin behar dute etxeko gauzak eta emakumeak ere egin behar dute izan behar dute soldata berdina, gizonen berdina.